Eskarmentuaren paperak nonbait bi aldetatik idatziak zeuden. Irakurri genuen aurkia eta orain influentzua datorkigu. Dena dela Angelen eskarmentuak influentzu bat baino gehiago dituelako nago, badakizue influentzuak ugaritzen direnean prismak eraikitzen dira. Liburua lau zatitan banatu dago. Lehen zatiak lubakiak, lubakiak barne muinetan, eta mintzo zaigu historiaz, gizarteaz, beti ere literaturaren eta literatur gile baten ikuspegitik. Bigarren zatiak bizitza izpide du zingurua. Eta nolabait esan genezake laburtuta gizakia munduaren aurrean jartzen duela, giza harremanak aztertzen dituela. Beti ere esan dudan prisma alde askotatik zera ukitzen ditu. Beti ikuspegi prismatiko zera horretaz. Hirugarren zatiak erbinude zuriaren du zera, izenburua, eta ari zaigu literaturaz, idazteaz, arteaz, eta euskarari buruz, literatura idazteko duen tresnari buruz. Eta laugarren zatia heriotzari buruzkoa da, heriotza oinazearen aita. Heriotzari buruzko gogoetak, gizakiaren iragankortasuna, gaixotasunak, ezinak, patua, errealitatean gertu-gertuko pasarteak oso autobiografikoak izan daitezken pasarte literaturara eramanak ez. Literatura eta bizitza erabat loturik ez. Idazlearen lekukotza pila bat oso badago liburuan zehar antologia bat, liburuan zehar barriatua, idazleen esaldi pasarte osatua eta aukerak eta benetan bitxia eta inteligentea da. Eta gero tradizio herrikoia alde guztietatik. Batzotan aipatu nik eta beste batzotan aipatu gabe tradizio herrikoia nonaitik agertzen da liburu honetan. Beraz, lehenengo hitza atera zaidana da gozamena. Badago sufrimentua eta tristura eta hori badaude baina literaturaren plazerra etengabekoa da.